Egia esan oso pozik lortutako garaipenagatik. Berez, Europako titulua nik enekin ez da opzio bat zanik, txapelketa joan nitzanean, berez joan nitzan Challengerretako klasifikapena lortzea, eta horretako 7. gehatu behar nun, eta batian txapelketa oso ondo atea da, eta bukautakoan txapelketa esan diat Europako txapeldun izan naizela, así que oso pozik. Egia esan denboraldi oso polita izan da, nik guain arte eukieten denboraldi onena. Hala ere, nekan helburutik pixkat motz gehatu naiz, orduan aurtengo temporadako horrek gozia emateit, ikusten naiz aukerak dazkatela oso ondo egiteko. Eta, guain pare bat hilabete azkau, urrengo denboraldia prestatzeko. Helburu nagusia zen 10 onenen artean gehatzea, Challengerretan, CTA klasifikatzeko, eta hori ez bazan posible, 20 onenen artean gehatzea zen. Eta ni justu 25. gehiago naiz, oso gertu, baina urrengo denboraldirako ja bakit 10 onenen artean gehatzeko aukera dakatela. Eta horretako lan asko inber da, baina lan egiteko motibauta nago eta prest ikusten naiz. Prozesu mantzua da eta luzia, orduan pixkanaka hori, paso txikiak emanez noa, da aurten eman ditut pare bat, eta ea urte honetan beste pare bat aldituten eman. Egia esan euskal surfisten artean kiston talde polita dakau da horrek asko laguntzeu bidaetzeko da konpetitzeko garaian, bestalde aritze bai dago, inor baino esperientzi gehiagoaka eta zatezkigun aholkuak asko balio dute. Eta ere bai Nadia dago, aurten lortu du CTA-ko klasifikapena, así que inspirazio handia da. Oso berezia izan da, nirekin batea irabaztia Europako titulu hau. Bere garaian juniorrak ginean batea lortu genuen titulu hau, así que errepikatzia oso polita da. Eta, titulu gehiago alditugu natea, bilo batea. Gauza asko gehatzea eskigu gaindik lortzeko, así que amesten jarraituko dugu. Eta, amets horiek pixkanaka lortze ditugun.